Bueno, ya, ikusita daukagu nola kalkulatzen den entalpia Hessen legearekin, ezta? Bueno, ez baduzue bideo hori ikusi, jakin dezazuen grabatuta dagoela, bale? Eginda dago beste bideo baten azaltzen dut nola egiten den Hessen legea. Bueno, hau esan da. Bideo honetan ikusiko duguna da nola kalkulatu entalpia beste modu batea, bale? Lotura energiekin. Hau da, ariketak emango dizkugu produktu eta reaktibo batzuk, guk Lewisen diagramarekin egin beharko ditugu, ba, marrazkiak, eta gero, ariketak berak emango dizkigu ba, indar batzuk, lotura energia batzuk. Honen ikusiko dugu ondo. Gauza da, ez kezkatu Lewisen diagrama esan dudalako, bale? Hemen gauza simpleak ikusiko ditugu, adibidez, karbonoak, hau apuntatu, bale? Karbonoak lau lotura ditu, oxigenoak bi lotura ditu, eta hidrogenoak lotura bakarra dauka. Hau jakinda goazen ariketa ikustera, ba. Ariketak emango diguna urrengoa da. Produktu batzuk, erreaktibo batzuk, bale? Erreakzioa doitu egin behar da. Oso garrantzitsua da hori, bale? Beti doitu erreakzioak. Eta baita ere, emango dizkigu loturen energia batzuk. Horri ikusten ditugunak, orain azalduko dut ondo zer den hori. Beraz, lehen esan dudan modura, kalkulatu behar dugu, ez kalkulatu, egin behar ditugu Lewisen diagramak. Gogoratu, karbonoak ditu lau lotura du, bueno, lau lotura ditu. Horrela, edo horrela agertu daitezkeenak. Oxigenoak lotura bi ditu, honela, edo honela. Eta hidrogenoak bakarra. Apuntatu hau ondo oso garrantzitsua da eta, bale? Beraz, karbonoa lau loturekin agertuko da, horrela marraztuko ditut, eta punta bakoitzan hidrogeno bat. Esango zu, nola jakin duzu horrela dela? Bueno, lau hidrogeno badau baditut. Hidrogeno bakoitzan lotura bat badu eta karbonoak lau, ez dago beste modurik hau marrazteko. Oso erraz, hau ikusi, bueno, hau ikusi duzue behar bada kimika organikoan, edo bueno, Lewisen diagrama eman duzuenean. Beste bat, oxigenoa. Esan dugunez, oxigenoak lotura biditu, ez da? Ba bueno, hor marraztuko ditut. Oxigenoa lotura birekin eta honek ere lotura birekin. Gauza da, lehen esan dut erreakzioa doitu egin behar dela, ez da? Hemen agertzen da doituta. Zenbat oxigeno molekula ditut? Bi, beraz? Bi. Honena da marraztea. Nahi baduzue ez marraztu bi bidarrez, bale, gogoratu hemen bi bat daukazuela, baina bueno, marrazten baduzue, bizualki askoz argiago geratuko da. CO2, karbonoak ditu lau lotura. Oxigenoak ditu bi, beraz, ez dago beste modu bat hau marrazteko. Horrela, oxigenoa bi lotura ezkerretik, karbonoari beste bi geratzen zaizkio libre, eta beste oxigenoari emango dizkio. Azkenik, H2O molekula, zenbat bidarrez agertzen da? Bi bidarrez horregaitik marraztuko dut honela. O, hidrogeno bat alde bakoitza, bakoitzak lotura batekin. Behin, hau eginda, jarraitu behar dugu formula bat. Apurtutako loturak, ken sortutako loturak. Nola jakingo dut ze lotura apurtu diren, zeintzuk sortu diren? Bueno, honen ikusiko dugu. Gezi honek du klabea. Hemendik ezkerrera sortu edo apurtu egiten dira hauek emateko, bale? Sortu ez. Hemendik ezkerrera apurtu egingo dira eta hemen sortu. Nola? Bueno, ikus dezagun. Lotura hau, CH, agertzen da produktuen lekuan, CH bat ikusten duzuen non baiten? CO, HO, ez dago ez da? Beraz, lotura hori apurtu egingo da. Zenbat bidarrez? Lau bidarrez, lau lotura ditu dalako. Beste bat, oxigenoa. O, lotura ikusten duzue hemen, esango zu, hemen bai, hemen lotura bikoitza dago, bai, lotura bikoitza bai, baina CO lotura da, edo OC, ez da O. Beraz, lotura hori ere apurtu eginda, bi bidarrez. Hori esango zu, ba, zeintzuk sortu dira, guazen ikustela. OC lotura ikusten duzue non baiten erreaktiboetan, ez da. Horrek esan nahi du lotura hauek sortu egin direla. Eta berdina gertatuko da HO loturarekin. Non agertzen da hemen HO lotura? Inon ere ez da? Beraz, sortu egin dira. Denak. Eta orain bai, orain ja hartzen da hau ariketa egiteko. Apurtutako loturak hor jarriko ditut, ikusi. Ahí está.
lau bider laureun damagoz. Zergaitik laureun damagoz? CH lotura, hemen daukat, da laureun damagoz. Zenbat bidarrez apurtu da lotur hori? Ba, bueno, ikus dezagun. Bat, bi, iru eta lau. Horregatik lau. Oxigenoarekin bardina, bi lotura apurtu dira, eta balio du laureun da laurogeita hamalau. Hemen, esango zu, joe, eta bi honekin zer egingo dut, ezer ere ez, horregatik marraztu ditugu bi bidarrez. Egingo bazen dute honela, bale? Bakarrik, behin bakarrik marraztu, hor ja bai biderkatu beharko zenukete birekin. Baina, bueno, zuek, egin kasu niri, marraztu bi bidar, eta listo. Hauek dira apurtutako loturak, eta zeintzuk sortu dira? Ba bestea, CO edo OC, bardin dio, bale, CO edo OC, bi bidarrez, zazpireun da berrogeita iru. Hor dakat, eta bat, bi, iru, lau, lau bidarrez, laureun da hirurogei. Kalkulatu eta listo. Eta bueno, hau izango litzateke. Honekin, ikasi dugu nola egiten diren loturen, energien, ariketak. Baina, bueno, badakidanez, liatu zaitezkeela, bale, batez ere Lewisen diagrama marrazterakoan, beste ariketa bat jarriko dut. Goazen ikustera. Agertzen zaigu hemen, etenoa eta hemen butanoa. Esango duzu, jo, derrigorrezkoa da jakitea zer den etenoa eta zer den butanoa. Ber, ariketak ematen badigu, ez. Horrela badago ez dago arazori. Baina, karo, imaginatu ariketan enuntziatuak diola. Nahazten dugu etenoa hidrogenoarekin eta ematen digu butanoa. Fua! Eta ez dakizu nola formulatzen den. Horretarako errepasatu ondo formulazio organikoa. Bestela ez duzu jakingo ariketa hau egiten, ez da? Errepasatu ondo. Goazen ariketarekin. Lewisen diagrama. Zer dago hemen? Bi karbono eta lau hidrogeno. Egingo duguna da, karbonoak beti elkarrekin jarri. Zago zu, nola dakizu bi lotura dituela? Bueno, lasai. Hidrogenoa lau, lau bidarrez, ez da? Agertzen da. Beraz, bi karbononentzat eta bi honentzat simetrikoki, bale? Erdia, batentzat erdia bestearentzat. Hidrogeno eta hidrogeno. Beraz, bat, bi, zenbat lotura geratzen zaizkigu karbonoari jartzeko beste bi, ez da? Hor ditugu. Eta listo. Bi molekula, bi bidarrez. Lehen esan dizuetana, ez dugu zertan bi bidarrez margotu, baina, bueno, argiago geratuko da. Hidrogenoa. Ez dago besterik, ez da? Lotura bakarra, HH. Eta butanoa. Goazen pizkanaka. Karbonoak, bat bestearen ondoan. Eta orain, 10 hidrogeno jarriko ditugu. Bat, bi, iru, lau, bost, zei, zazpi, zortzi, bedatzi, eta 10. Zenbat lotura gelditzen dira hemen, ez da? Ba, bueno, kontatu dezagun. Karbonoak lau lotura ditu. Bat, bi, iru, eta lau. Bat, bi, iru, eta lau. Bat, bi, iru, eta lau. Eta listo, hor ditut. Ondo margotuta, hobeto. Orain, ze lotura apurtzen dira eta ze lotura eratzen dira. Goazen pizkanaka. Hau, karbono, karbono. Agertzen da hemen, esan guzu, bai, hemen, ez da, karbono, karbono, bai? Hemen, bi lotura ditu eta hemen bakarra. Beraz, apurtu egiten da eta hauek sortu. Hor dugu, apurtu eta sortu. Karbono, karbono da, baina loturak ezberdinak dira. Orain, HC, hemen daukat, ez da? Agertzen da beste partean, bai, hemen, eta hemen, eta hemen, eta hemen. Ze gertatzen da? Karo, ez dira apurtzen. Fijatu behar gara, non dagoen lotura gehiago. Bat, bi, iru, lau, bo, zei, zazpi, sortzi, eta hemen daude 10, bale? 10 lotura. Beraz, adibidez hartu hau, honek bidaiatu du beste partera eta hor jarri da, honekin bardina. Beraz, zenbat sortu dira berriak hemen egon ez direnak? Bi hauek, edo bueno, zuen nahi dituzuena, bale? Baina, bueno, lotura bi hauek sortu egin dira hemen ez direlako agertzen. Nik ikusi dut ariketa hau honela eginda. Fuera, fuera, danak, danak, kendu danak eta sortu danak. Baina, bueno, lio gehiago da, gero, kontatzen azteko eta dena, lio gehiago da. Eta, bueno, hidrogenoa apurtu egiten da. Hemen ez da helako agertzen hidrogeno, hidrogeno loturarik.
gure formula kontuan hartuta, apurtutako loturak eta sortutako loturak, ikus ditzagun. Apurtutako loturak, bi bider zeireun damar, bi bider zeireun damar, karbono-karbono, eta hidrogeno bat, apurtu dena hidrogenoa. Sortutako loturak, ba, iru karbono, eta bi CH edo HC, bardin dio, bale? CH edo HC, kalkulatzen ditugu, eta listo. Eta listo, hau izan da guztia. Eukin kontu handia Lewisen diagramekin, ariketa doituta dagoen edo ez, formulazio organikoa errepasatu. Eta bueno, hori ondo kontrolatuta, ariketa hauek oso errezak dira, eta gainera, beti da bardinia, beti da produktuak kenerreaktiboak. Ez duzu inolako arazorik izango, kasu hauetan edo, bueno, ariketa mota hauetan. Urrengo bideotan ikusiko dugu espontanetatea, eta bueno, egon adi, joan gara ikusten. Ikus dezakezue bideo hau Asia Akademia kanalean, bale, si queréis verlo en castellano, está entero en castellano, jarraitu TikToken, Instagramen, eta bueno, urrengoak gaude. Agur!